kanpoan jarri degun edementu hori eta betirako geldituko da edementu horrek 100 metro eskasetara, ba ordezkatuko du bere momentuan izan duen ura, baino esan nahi eta espiritu berdinarekin, hain zuzen ere gurea den gutxitua den hizkuntza baten mapa beste gainontzeko Europako hizkuntza gutxituekin batera, ba gure hiriaren simbolo bezala edukitzea, ez? Lortu dugun ikuste, aniztasun hori pixka bat representatzea eta ikustea, ba, Europan badiela ia 100 hizkuntza, ez hitz egiten dienak ofizialetatik gain.